etortzen dira oso pozik. Familia baten modune sentitzen dute ikastola. Está muy bien ubicada y tiene el servicio de autobús. Baloren gaitik, metodologia gaitik, gauza asko gaitik. Umeak denborarik gehiena ikastolan ematen dute. Orduan, ikastolan baloreak lantzea beraientzako garrantzitsuena da. Gero kanpoan lagundu egin behar dugu balore horiek bebai sentitzen eta errespetatzen, baina ikastolan lantzea eta garatzea oso garrantzitsua ikusten dugu. Egunerokotasunean oso pozik daude, familia baten modune sentitzen dute ikastola, bai eta bertoko langileak, beren irakasleak, jantokiko monitoreak eta oso gertukoak sentitzen dituztenez pozik datoz. Gero bai, lagunak hemen osoan daude lagunak, ez da igual ikastola urrun baldin badago, gero hori lagunak hurbil izatea zailago izaten da, orduan hemen parkera goaz eta lagun berdinak dira, eroskira goaz eta lagun berdinak ikusten ditugu, orduan bai hori nik uste jarraipen egiten dago ikastolakoa. Está muy bien ubicada y tiene lo bueno de que tiene el servicio de autobús para ellos, pero si yo necesito venir aquí para hablar con profesores, para recogerle, para hacer actividades extraescolares, está relativamente cerca y accesible con transporte urbano, o sea que está bien. Bai, hasieratik, beti irakasleekin hitz egiterako orduan beti dago erraztasuna eta edozein gauza ikusten badute berehala abisatzen zaituzte eta egia esan da oso ondo irakasleekin, jantokiko jendearekin, langileekin ere bai, idazkaritzan, bai, oso ondo. Super pozik. Nagusia ja azken urtea, ja dira 15 urte eta ez dago pozik, ia inora, baina ez. Etortzen dira oso pozik, ez dugu inoiz euki inolako arazorik, ez ikastolan, ez maizuek, ez ezertarako, etortzen dira super ondo eta super pozik. Pero sí que me gusta del centro que hace ese tipo de proyectos, así como un poco especiales, que no todos son las clases de matemáticas, lengua y las asignaturas tradicionales. Tienen varios proyectos, ahora también hacen la Ikasgaia, bueno, pues tienen cosas que se salen un poco de las asignaturas clásicas y les da un poco de vidilla a ellos. Proiektuka lan egitearen ideologiari edo paradigma edo metodologia hori oso garrantzitsua dela uste dugu. Gero bai, proiektu horiek guri familia hori azaltzen dizkigute ikasgaia baten, egun baten etorten gara familiak eta han gaude eta eurek egindako lana eta azaltzen dikute eta hori ikaragarri polita da bai familiontzat, bai eta eurentzat ere. Euskaran ziur eta ingelesan asko aldatu egin da nola ematen den ingelesa nik hemen ikasi nuen unetik, ezta? Eta beraiek badira kapaz, batez ere nagusia dagoena ja DBH-en, bada kapaz ingelesez apur bat pentsatzen eta elkarrizketa bat apur bat jarraitzen, eta hori niretzako oso ona da. Agian esan dudan gauza guztien gaitik, ez? Euskarari eta euskal kulturari ematen dioten garrantzia gaitik, gurekin eta umeekin ikastolako langile guztiak daukaten erlazioa gaitik, lantzen dituzten baloren gaitik, irakasteko erabiltzen duten metodologia gaitik, azkenean ez da gauza bakar bate gaitik, ez? Gauza asko gaitik aukeratuko nuke edo gomendatuko nuke. Hurbiltasuna sentitu egiten da, naiz eta daramagun urte hauekin oso zaila izan bada ere.